Eladino González, Ondarroko Herrera Kirol taldeko lehendakaria dugu, eta gaurko gonbidatua gainera. Gaur Eladino, aurtengoa da zure laugarren urtea klubean, 3. lehendakari izela eta 2 zuzendaritza batzordeko lehendakari bezala. Ze lehenengoa urte egon zinenean, gestorakoa izan zen, Dominik Aristiren dimisioan. Nola ikusten duzu klubeko panorama, 4 urte igaro eta gero? Bueno, lehenengo eta behin esan enbredo, posten gazela holako iniziatiba bat aurrera eruti zeu. Espero gauza poli bat egitea. Eta laguntzea aurrera bai Ondarrun eta bai beste leku askotan zautu eta bizkate geisha ezautu eta matxe ez, sobre todo Ondarrun. 4 urte pasata gero, guztatu ginen 4 urte klubak egon zan momento kritiko baten egoan, bai ekonomikamente, deportivamente, kirol mailan bajain izan 3. mailatik preferentea. Ekonomikamente zorra handi bat egoan. Justo hor momentun berandu hartu dugu, porque berandu egin asambleak. Eta bai esan berde, lehenengo urtin jugadori praktikamente ez gaukan, edo ez eukan klubak nausizan mailan. Gu sartu ginen, ilusio handizaz eta 3 ardura nausizak. Bat kirol mailan ekipo bat ondarrutarren gexengo izatik, ondarrutar izar esaten gendun, herriko gentiaz bete gure lehenengo ekipu. Bigarrena ekonomikamente argi eta argarri beti gaztak sarrera baino gitxia, orduan presupuestuka urtero ekilibrau izatik. Eta 3. ardura hainkazan sozialki buelta bat emoti, porque ikusten gendun aurrera oso aparte herritxik eta genti ondarrutaran genti aparte. 4 urte pasata gero, pentsaten dugu eta guk gure analizis eta betero guela zati handi bat horrek helburuk. Hombretana da mejorable, izan zink hobetua, baina ez da posik eta nahiko betetagaz, emaitzakin. Guk lana enjou, hori lana balorati beste batzuk bera dabe, bazkirik, baina gu geure lanaz eta emaitzak eta emoten daben hori lana nahiko posik daten gozku. Alrebez esan da, sozialki, gu petzaten dugu aurrera gaur momentun urria dala gentiai, aurten geixak, zirkunstanziak egipu ondoru eta hori bai ilusionatzen dago. Baina guk ikusten dugu gentiaz berbetan, ero atik ikutu eran beste erantzun bat. Ekonomikamente 3 urtik betero presupuestu, ez dugu gazta geisha sarrera baino, alrebez, jungaz gitzitzen zorra historikoa, hasi ginen zor bat 300.000 baino geisha, eta aurten pentsatu dela 33.000 bueltan zorra hori. Orduan 3 urtin kasi erdixe aurrean jo. Aparte, urteko presupuestu ekilibra egin. Gatxera, ekonomikamente aurten oso gorara, baina pentsatu da bai aurre egongo gela. Eta kirol mailan, posposigaz, lehenengoko urti izan oso gorra, esaten dugu morune ez egon plantilli bez,
baina mutilak puntu ben eta etxi ben mailai. Bigarren eta hirugarren mailan egon ginen hor asentaten kluba, eta aurten ekipo esplotan jau, eta lehenengo ekipu du lehen, lehenengo bueltan, ligako lehenengo bueltan, praktikamente liderrak egin gaz ventajiaz. Ongo azkanengoko higin bizkat atzetik datozenak urriei edaz, batean jau eta Pasaia puntu bat gitxia dakar, baina partidu bat gitxia bai. Baina, bebai esan dugu, azkanengoko higin jokatu duguela bigarren, hirugarren eta laugarren duzenak, eta kanpon. Orduan, hori gatxabara, aurrera eta gati. Baina ez bakarrik lehenengo ekipu guk oso pozigaz formazioiko mailan zelana da etxen, bai juvenietan, kadetik, infantiak, eta aurten bigarren infantio bai dakau, Bizkaian konpetiten, gauza barri bat aurreran, eta aurrera egiten. Eta aztu bai Saskibaloiko ekipu horti da bilela bai eutitzen eta nahiko ondo. Beno, oso ondo esan duzun bezala, lehen dabeziko taldea oso ongi dabil, joan den urtearekin aldez konparatuta. Naiz eta horrengo jarduneretan oso aulibili. Zuk uste duzu taldea, lehen dabeziko taldea, Gipuzkoako Gorezko Erregionalean dabilen taldea, maila igotzeko favoritoetako bat dela esan zenuke? Esango zenuke? Nik esango nuke favorito baino gehixea kandidato bat. Favorito, ordaz beste ekipo bi, Pasaia eta Zarautz, ez toga Asturias Zarautz pasan orten hirugarrengo mailan egonela. Eta ekipo oso gorra eta potentea garela. Pasaia bebai pasan orten ondo ibili izan Orozko marko preferente zan mailan, Orozko. Eta gu kandidaturi aurkeztu dugu, lehenengoko gultea oso nahi jo, eta on momentun esan ginke gazela ilusionata eta nahi dugu egon, azkanengoko momentu arte hor borrokan igo ascensu lortzeko gatxara, porque bat bakarrik igo etxen dago, baina hor nahi dugu egon. Eta pentsatzen dugu egongo gazela.